Edoi Etxartek beti dauka edo hori iruditzen zait niri, iruzkin egokia, diagnostiko zehatza, munduaren ikuskera kritiko eta era berean baikor bat. Bere zutabe eta irrati solasaldiak errespetuaren eta printzipio inflexibleen arteko nahasketa atsegina dira. Halaxe dira bere poemak ere, violentoak eta beharrezkoak. Ez ditut gorroto sozialdemokratak kolonizazioaren abangoardia odoltsua direlako, liberalismoa eta berdinkeria ere egiten dutelako, hildakoen uzkiak ireki eta gorotzez betetzen dituztelako, erretreta hartzeko aldia Espainian, Frantzian, Danimarkan, Alemanian atzeratu dutelako. Ez ditut gorroto sozialdemokratak, sionismoaren asentamendu bortxatzaile ongi jantziak direlako, ez da dirutan aberatsenek eskuetan daramaten bozka papera haiena delako. Edoi Etxartek, Iruñea 1986, Alain Urrutiaren azalekin argitaratzen ditu poema liburuak. 2008an Susko Liliak argitaratu zuenean begitan du zitzaidan atrebitua baina arean berdea. Eta kritika pretentzioso bat egin nion argian, esanez bezala poema sendoagoak itxaron behar genituela beragandik. Liburuarek eninduela asebete. Buru iritziani. 2012an Simplistak argitaratu zuen. Liburuarekin abade etxeetako euskal poesia soziala gainditzen zuen susko bomba bat jaurti zuen. Irakurri ondoren sartzen zaizu halako bake sentsazio bat, estena suminduena, estena militantearena, intimoagoa dena eta era berean guztiz artegagarria. Okindegitik alde egindakoan, dato kale inguruan zeuden gaztetxo batzuk hurbildu zaizkit. Ainurren besokoa daramate. Irribarrea deitsuak egiten dituzte. Bizar zaindugabea dute mutilek. Neskak ez dira erabat itxusiak. Neskak ez dute bizarrik. Un momentito para la solidaridad. Esaten didate. Oso serioa dirudi kontuak, boligrafoa eta karpeta dauzkate eskuetan. Zeuke soilik ezagutzen dituzun zifra batzuk bildu nahi dituzte. Ardura handiegi iruditu zait, eta ospa egin dut aitzakiarik ipini gabe. Lurreko putzuetan, oinetakoak ez bustitzeko pauso luzeak emanez. Iraultza artistiko ororen desmasiekin idazten du Edoik atentzioa deitzeko. Pentsatzera bultzatzeko eta amorrarazteko. Sarkasmoa txarto ulerturik agian irudituko saio bati baino gehiagori gainetik jartzen den handi bat dela. Baina niri beti iruditu zait maizuki erabilia Brechtek zerabilen distantzia efektua edo haren antzeko ironia neurtu bat. Gizartea zehatzago behatu, kritikatu eta dialektikoki aurkezteko aukera ematen diona. Azken liburuan, Sortaldekoak, orain dela gutxi Susak argitaratua eta Durango orduko irakurri beharko zenukena entzule, sakondu egiten du bilaketan, eta are introspekzioa gehitzen dio bere luma zorrotzari. Badakit hau ez dela momentua, baina oroitzapenak maleta batean sartzen ari naiz. Presaka, denak nahastuta, biharamunean ies egingo duen azken trenean joango den erbesteratuaren bezperan banengo bezala. Sartu dut letra zuriko Hotel Tres Reyesen afixa zahar urdin erraldoia. Belatetik jaitsi eta eltzarrain gurutzatu aurretik errepidetik larrean ikusten dena. Sartu dut 2019ko Gabonetan egin zenidan bazterrekoa, oskola eta harria itxatxita dauzkana. Sartu dut Tuluzen erosi genuen itxulapikoa,
marxen burua duena. Argazkiak, markagailuak, zure ur margoak. Zurezko pieza batzuk sartu ditut. Biharamunean ies egingo duenak bezala. Aita eroan zion koronavirusak iaz edoiri. Bere amaren defendatzailearek irakatsi eizion asko. Irratian entzuten dudanean pandemiari buruzko maiz lelokeriak komentatzen, bere adorea eta bihotza miresten ditut. Zelula bakoitzean aragitzen ditugu abanguardia eta erretaguardia. Koadroak gara, liderrak eta ardiak, dominatzaileak eta dominatuak. Errealitate berri baterako lexiko berri bat dakar, Edoi Etxartek. Iraultzaile permanente horrek. Erreferentzia eta kultismoz betea, baina erradikala eta argia. Gogorra da, zauriak egingo dizkizu bere poesiak, haserretuko zara esaten dituen gauzekin, unkituko zaitu, uneka. Zure erreakzioaren bila dabilen poesia da, artea da. Eta horrela, badatorren bezala bado, aigor estankona. Eta hemen uste gaitu? Bai. Goxo. Bai. Kafe egin berriaren usainak goiza goxatzen duen moduan, goxatzen du bigarren kafe aigor estankonak. Bai? Bai. Hala, segi lasai, Aio, Eta gauza bat, aztuta, baino Bai, kompromiso bat bauan gurekin. Bai, Urrengorako. osondo. vale. Apuntatu da dago. Txikiak hartzea. Onde bili? Maule ekartzea. Hori da. Zainako dolez, Berdin, aigor. Agur. oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez.